Eskura. Ateri egin du. Denboraleak etena eman du eta Eusko Jaurlaritzak desaktibatu du uholde arriskuari aurregiteko larrialdietako plan berezia. Nafarroan berriz azken egunotako uholdeek kaltetutako eremua hondamendi natural izendatzeko eskatu dio Nafarrako gobernuak Madrili. Denboraleak Nafarroan utzitako 2 heriotzengatik ere bere atsekabea agertu du Maria Txibite presidenteak. Uholdeek utzitako kalteak konpontzeko herri eta hirietan bizilagunek antolatu dituzten voluntario sareak txalotu ditu eta larrialdietarako zerbitzuetako kideen lanaren garrantzia nabarmendu du. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik etordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak 13 ditu gaur, astelena da eta denboralearen ondoren hasi dira ibaiak bere onera itzultzen, dena den Nafarroan bereziki agerikoak izan dira denboralearen ondorioak. Honi buruz eta beste gai batzuei buruz hitz egiteko bat egingo dugu pantaiaren beste aldean Lorea Floresekin, Greenpeaceko kidea da. Bera, eguerdion, Lorea. Eguerdion zeri ere. Esan dugu, denboraleak ondorio latzak ekarri dituela Euskal Herrira, Nafarroan, bereziki, baina, ateri du dagoeneko zein da, egoera orain bertan? Orain pentsatzuk kalteak baloratu beharko direla, garbiketa lanak, eta bar. Bai, eta ez dakite Greenpeaceko kidea zaren inetik zen nolako irakurketa edo hausnarketa egin daitekeen, ez, gertatutakoaz? Ikusten dugu nola gero eta maizago ematen diren olako gertaerak, ez? Ezin dugu erran hau aldaketa klimatikoaren ondorio denik, baina bai aldaketa klimatikoaren ondorio zolako gehiago ikusiko ditugula. Urteetan gainera erreka eta ibaiei espazioa kentzen joan gara, beraien lekuan sartu gara eta horrek ondorioak ditu. Ez orduan, pixka pentsatzen hasi beharko dugu nola egoera honeri buelta eman. Nafarroan zaude eta azken berriekin lotuta ere komentatzekoa, ez da, Nafarroko lantegi batean, txatarra enpresa batean piztu baita sutea eta badirudi luzerako badoala eta gainera kea, ateratzen den ke hori toksikoa dela baita ere. Bai, horrelakoak ere, batez ere hondakinak pilatzen diren plantetan maiz gertatzen dira ere suteak, eta honek ere argi erakusten du ze arazo handia daukagu hondakinen kudeaketarekin, ez? Gero eta hondakin gehiago sortzen dugu, eta ez dugu asmatzen hauek kudeatzen. Eta honek, mota guztietako arazoak dituzte kasu honetan sutea, baina bertze batzuetan isuriak, erreketara eta bar, eta horrela lan handia dugu. Hori esek azkenen berriekin lotutakoak, baina Lorea Flores Greenpeaceko kidea zaren heinetik erakundeak kaleratutako azken txosten baten gainean ere hitz egingo dugu gaurkoan, izan ere salatu duzuenez, Europar Batasunak milioika euro bideratzen ditu erregai fosilak militarki babestera. Zer ari da gertatzen zehazki? Bai, berriki egin dugu ez, txosten bat ebaluatzen duela batez ere hori Europar Batasuna, baina zehazki Alemania, Italia eta Espainiak bideratzen duen dirua misio militarretan eta hauen helburua nagusiki zera da ez, gasa eta petroleoaren importazioak babestea. Izan ere, horri ez, erregai fosilen uneko 90% inguruan atzerritik esportatzen da, eta beraz hori babesteko, nolabait babesteko, militarki ematen zaio babes hori, ez? Gastu militarra itzela da, baina hala ere transparentziarik aldago honetan.
Ez, erran beharra dago lan handia eskatu duela datu bilketa honek, izan ere hori erratu duzen moduan transparentzia gizkikia da, estatu batzuek, adibidez Espainiar estatua kasu, unitzetan segurtasunaren izenean ez dituzte datuak ematen, eta ematen dituzten kasuetan ez dituzte desgloseak egiten edo ez, gastu orokorrak ematen dituzte, eta zaila da hortik ateratzea benetan ez, zenbat diru inbertitu den olako erregai fosil hauek besteko. Beraz, ibilbideak militarezatzera bideratutako milioika euro horiek, ez dakite datu zehatzik alduzun, baina zertara bideratu beharko lirateke zuen ustez? Gure estimazioen arabera, 2018tik Alemania, Espainiar eta Italiar gobernuek 4 milioi euro baino gehiago gastatu dituzte, olako petroleak eta gasak egiten dituzten ibilbide horiek besten. Gure ustez, diru hau olako erregai fosilei bideratzeari utzi beharko zenez, eta hau inbertitu benetako transizio energetiko batean, eta modeloaren aldaketa batean azken finean. Beraz, azaldu duzunez, erregai fosilak lotura zuzena dute gastu militarrarekin, ez bakarrik erregai fosilen hornidura hori bermatzeko, azaldu berri duzunez, baizik eta gero ere ondoren erregai fosilek sortutako ondorioei erantzun bat emateko, erantzun militarra izan ohi dena, hondamendietan esaterako. Kasu honitzetan hondamendiek olako magnitudea hartzen dute, beharrezkoa egiten dela armadaren edo indar armatuen esku hartzea, horren kasua izate aldire suteak edo olako uholdeak, olako magnitudea hartzen dute, ondotik beharrezkoa izaten dela olako indar armatuek parte hartzea, orduan gastoa bikoizten da, alde batetik diru honitzen berritzen dugu erregai fosil hauek errealizateko, eta gero berriz ere gasto bat ematen da erregai fosil hauek sortako aldaketa klimatikoaren ondorioz sortako hondamendiak moldatzeko. Eta horregaitik, Greenpeace erakundetik ari zarete kanpaina bat abiatu duzue, erregai fosilen publizitatea nolabait mugatzeko Europar Batasunean, ez? Zertan datza kanpaina horrek? Honen helburu azken finean da, oinarri harturik erregai fosilak kutsatzaileak direla, planetarekin amaitzen ari direla, pixka bat logika bat erabili, adibidez tabakoarekin gertatu zen bezala, onartu zen tabakoa hitz kaltegarria zela jendearentzat, eta orduan tabakoari lotutako edozein publizitate debekatu zen, gu ere berdina bilatzen ari gara, erregai fosilei lotuta dagoen edozein enpresa, edozein iragarkirekin amaitzea, azkenean toksikoak dira, edo planetarekin amaitzen ari dira, beraz hortik hartzen dituzten diru iturri guzti horiekin amaitzea dugu helburu. Mezu horrekin geldituko gara, Lorea Flores, Greenpeaceko kidea, eskerrik asko gurean izategatik. Mi esker zuri ere. Eta beste gai batzuei helduta, politika alorrean Iñigo Urkullu lehendakariak eta Maria Txibite, Nafarroako presidenteak, protokolo berria sinatu berri dute. Udan Erbeo. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Maria Txibite Nafarroako gobernuko presidenteak 29 arlotan lankidetzarako oinarriak ezartzen dituen dokumentua sinatu dute. Hain justu bi gobernuen arteko lankidetza protokolaren berritzea. Gure bi erkidegoen arteko anaitasuna azpimarratu nahi izan dugu. Elkar aitortzen gara, errespetatzen gara, eta etorkizuneko bidea elkarrekin egin nahi dugu. Ostiralean sinatu zuten protokoloa Iruñean Nafarroako gobernuaren egoitzan, bi gobernuetako hainbat sailburuk eta kontseilarik lagunduta. Leialtasun instituzionaletik elkarlanean jarraitzeko asmoa agertu zuten bi lehendakariek eta lankidetzaren bitartez Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako herritarrei zerbitzu hobeak eskaintzeko konpromisoa berretsi zuten. Gaur sinatu dugunak 2016 urteko maiatzaren 10ean Gasteizen onartu genuena eguneratzen du eta horrekin batera eremu berriak jasotzen ditu. Hala nola, migrazio politika, biktimaen memoria edo garapen jasangarrirako helburuak adibidez.
Hitzarmenak elkarlanerako 29 arlo biltzen ditu. Arlo bakoitzan adostuko diren berariazko hitzarmenek garatuko dute ituna eta atzo sinatutako dokumentuan lankidetza arlo berriak sartu dira eta lehendik zeudenak neurri berriekin eguneratu. Besteak beste migrazio politiketan mekanismo espezifikoak zehaztu dituzte, aniztasunarekin lotutako akordioare jaso dute hitzarmenean eta bertan nabarmendu dute LGTBI+ kolektiboetako pertsonen eskubideak bermatzeko konpromisoa hartzen dutela. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasunean eta emakumeen aurkako indarkeriaren atalean ere elkarrekin jarduteko neurriak zehaztu dituzte protokoloan. Gizarte zerbitzuen arloan berriz bi gobernuek erabaki dute akordio bat bultzatzea mugakide diren eremuetan bizi eta menpekotasunen bat duten pertsonek itundutako zerbitzuak edo zerbitzuari lotutako prestazio jaso ahal izateko. Mugakide den lurraldean erroldatuta egoteko beharrik gabe. 2030 agendak ere toki bat du protokoloan, besteak beste bi gobernuek konpromiso hartu dute agenda horretan zehaztutako helburuak politika publikoen diseinua txertatzeko. Eta gaurkoan Iñigo Urkullu lehendakariak Generalitateko presidentarekin, Pera Aragonesekin bilduko da lehen aldiz. Izan ere Pirinioetako lurralde batzarraren buru izango da Euskal Autonomia Erkidegoa. Iñigo Urkullu lehendakaria Pera Aragones Kataluniako Generalitateko presidentarekin bildu da gaur goizean Palau de Sports y de Congresos de Alp Jauregian, Gironan, Pirinioetako lan elkartaren batzarraren baitan. Agintarien lehendabiziko bilera izan da Pera Aragones joan den maiatzean Generalitateko presidente izendatu osteko bien arteko lehen bilera. Pirinioetako lurralde batzarra baliatuz egin dute ondoren presidentzia aldaketarako. Urtero egin ohi duten bilera da gaurkoa eta presidentziaren eskualdatza gauzatzeko balio izan du. 2 urtez Katalunia batzarraren buru izan ondoren gaurtik aurrera Euskal Autonomia Erkidegoak hartuko baitu lekukoa. Pirinio inguruetako lurralden garapena bultzatzea da organismoaren asmoa eta Nafarroa eta Akitania berria ere tartean dira. Besteren artean mugikortasuna eta digitalizazioa uztartza da helburua enpresetan eta industrian onurak izateko. Esan bezala Pirinio Atlantikoetako lan elkartaren osoko kontseilua baliatuz egin dute bitariko lehen bilera ofiziala eta mahai gainean izan dituzte besteak beste COVID-19aren bilakerari aurre egitea eta honek eragindako krisi ekonomikoa gainditzeko estrategiak elkarbanatzea. Ekonomia gaiei helduta Bruselak agindutakoaren arabera eta Europako funtsak jasotzeko baldintza gisa Gabonen aurretik egikaritu beharko luke Espainiako gobernuak lan erreforma bada. Aste honetan bertan hasiko dira bai Moncloak eta bai sindikatuak eta patronalak biltzen, elkarrekin biltzen, bilerak egiten, eztabaidatzen batez ere behin-behinekotasuna dago lan erreforma horren muinean. Aiara de Urreta, eguerdion. Bai, aste erabakigarria da hau lan erreformari dagokionez, 3 aste bakarrik gelditzen dira negoziazioak bukatzeko eta asteon bilduko dira egunero Espainiako gobernua, patronala eta sindikatuak. Aldi baterako kontratazioaren gutxieneko neurriak dira eztabaida nagusia. Hala, lege proiektuaren negoziazioa azken fasean dagoela dirudi, Espainiako gobernuak urte amaierarako lortu nahi baitu lan erreforma. Izan ere lan erreforma funtsezkoa da gobernuak Europako batzordearekin hartu duen konpromisoari jarraiki New Generation funtsen bigarren ordainketa jaso ahal izateko. 15 egun inguru falta dira lan erreformaren inguruko negoziazioak bukatzeko. Europako batzordeak esan zuen urte amaitu aurretik nahi zuela lan erreforma indarrean. Eta horren menpe zegoela Espainia New Generation funtsen beste zati bat jasotzeko. Hala ere, pasaden astean epeak gutxi gorabeherakoak direla zehaztu zuen Bruselak. Baina Espainiako gobernuak hitzeman du epea beteko duela eta erreforma izango dela. Aldi baterako kontratazioaren gutxieneko neurriak dira orain eztabaida nagusi. Gobernuak proposatu du lan karga bereziko egunetarako gordetzea eta soilik 80 egunez.
Garbina Aramuru Labeko idazkari nagusiak Euskadi Irratian mahain gaineratu du ez dela egongo lan erreformaren guztizko indargabetzerik. Izan da lan erreformaren guztizko indargabetzerik ez dela egongo, are gutxiago patronalarekin adostasun bat bilatzen balin bada eta patronalari beto eskubide hori ematen bazaio. Mitzel Lakuntza Elako idazkari nagusiak gainera Radio Euskadin azaldu du patronalak ez duela nahi lan erreformaren indargabetzea. Creo que es muy evidente que la patronal no va a entrar a una derogación y eso es lo que siempre hemos dicho, si se mantiene la patronal en la mesa, la posibilidad de que esa reforma se derogue no es real, ¿no? Espainiako gobernuak hitza eman du epea beteko duela eta erreforma izango dela sindikatuen eta patronalaren onespenarekin ala onespenik gabe. Lan erreforma beraz aurrerantza doa, baita ere pentsioen erreforma aurrera doa eta astelehenero legez Hego Euskal Herriko pentsiodunak kaleak bete dituzte gaurkoan ere. Abenduan zehar mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute eta gainera urrengo data garrantzitsua ere azpimarratu dute, Aiara. Urrengo data garrantzitsua pentsiodunentzat urtarrilaren 15ean izango da. Egun horretan 4 urte betetzen baitira mobilizatzen hasi zirenetik eta haien aldarri nagusiei eutsi diete 4 urte luze horietan eta borroka zein erresistentziari esker hobekuntza batzuk lortu dituzte, besteak beste gutxieneko pentsioa apur bat igotzea. Hala ere, pentsio erreformaren lehen zatia onartu berri du Espainiako Kongresuak eta pentsiodunen iritziz atzerakada bat izan da. Gainera, 2021 eta 2022an pentsiodunek erosteko ahalmenaren 3,1 galduko dute. Kapiren arabera erregularizatzen dira pentsioak eta gobernuak ezarri du 2,5ko igoera 5,6koa izan beharrean. Gauzak horrela, Jospo Barrutia, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, jakinarazi du ez dutela horrelakorik onartuko eta horregatik borrokan jarraituko dutela eta urrengo data garrantzitsua urtarrilaren 15ean izango dela. Guk mobilizazioekin jarraitu nahi dugu, beste gauza batzuen artean horrengatik ere. Urtarrilaren 15ean, 4. urtea betetzen da mobilizazio horrokor haiek hasi zirenetik. Eta hemen, astelehenero manifestatu garenetik, 4 urte. Orduan egun berezia, larun bat tokatzen da urten, da egun berezia egin nahi dugu. Inbitatuko ditugu beste agente sozial guztiak larun bat horretan, ondino definitu bari dakogun manifestazio horretara etortzeko. Bestalde, Aiara, Europako batzordeak irizpideak ezarri ditu, plataforma digitalean lan egiten duten langileak plantillan zar daitezen autonomo faltsuak izatea ekidin nahi da horrela Uber edota Amazon bezalako plataformetan zein irizpideen Europako batzordearen arabera, 28 milioi pertsona inguruk lan egiten dute Amazon edo Uber bezalako enpresa digitaletan eta horietatik 5,5 milioitik dagokien lan estatusa aitortu gabe dutela uste du Bruselak. Hala, egoera hori erregularizatzeko, autonomo faltsuak saihesteko eta plataforma horietan dauden pertsonen lan eskubideak bermatzeko, Europako batzordeak 5 irizpide proposatu ditu. Plataforma eta langilaren arteko lan harremanetan, baldintza horietako 2 gutxienez betetzen badira, behargin hori plantillako langile bezala dela ulertuko da, eta horrela eskubidea izango du besteak beste, gutxieneko soldata jasotzeko, oporrak izateko edo langabezia jasotzeko. Eskerrik asko, Aiara de Urreta. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, LAB sindikatuak iragarri bezala baztertu egin du greba orokorra aurten egitea. Horren gainean hitz egiteko bat egingo dugu, idazkari ondoko nagusia den Igor Arroiorekin, eguerdion? Eguerdion, bai. Azaldu duzuenez, erabaki hau etorri da LAB
eta elaren arteko desadostasunak edo desberdintasunak direla eta gai honen gainean. Ezta zeintzuk izan dira desberdintasun horiek? Bueno, guk erabaki duguna ez da horren beste greba baztertzea. Guk erabaki duguna da zintzotasun ariketa bat egitea eta euskal langileei eta euskal herriari esatea zertan diren gauzak. Eta afera da eta realitatea da, elak erabaki duela bere hitza jatea eta erabaki duela greba amaitu aurretik greba orokorrik ez egitea. Eta iruditzen zitzaigun inportantea zela horren berri ematea. Elak baztertu duela greba orokorra egiteko aukera, gu mezulariak izan gara, iruditzen zaigulako zintzotasuna importantea dela sindikagintzan eta politikagintzan ere bai, ez? Eta egon diren bi desberdintasun nagusiak izan dira, alde batetik gu planteatu izan dugu beti Madrileko erabakietan eragin behar dela, baina batez ere Euskal Herrian bide bat egin behar dela posible egiteko Madrilen ezinezkoa dena. Guk sinisten dugu Euskal Bidean, guk sinisten dugu hemen dagoen potentzialan eta dauden aukeretan aldaketa sozial eta politikoak eragiteko, baina elak Madrilera mugatu du grebaren inguruko kudeaketa Madrilgo agenda indartuz, eta hitzez bere kongresuan esaten bazuen ere alde bakarreko bidearen alde zegoela, ikuspegi soberanista batetik, praktikan egin duena da Madrilgo agenda indartzea. Eta bigarren desberdintasuna da, gu planteatzen genuen lehen egin behar zela greba, eta planteatu genion ere elari greba orokorra egiteko data zehatz bat urtea amaitu aurretik. Baina elak uko egin dio horri, esaten zuelako itxaron behar zela. Itxaron behar zela, eta inbeste itxaron du non pasatu da aurrekontuetan eragiteko garaia, non pasatu den pentsio erreformaren lehen txanpa, eta non pasatzen ari den ere lan erreformaren tren hori, guk hemen Euskal Herrian gure etxeko lanak egin gabe, greba orokorra egin gabe. Eta guretzat hori arduragabekeri bat da, lidergo falta bat adierazten du, eta oso kritikoa gara elak izan duen kudeaketarekin. Eta honen aurrean, zein izango litzateke bidea orain, izan ere ikusita ez, bizi dugun egoera sozioekonomikoa, ziklo mobilizatzaileak bere horretan jarraituko du ala ere? Horrela da, bai, guke hasieratik esan genuen egoerak eskatzen zuela ofensiba soziosindikal bat antolatzea. Alde batetik pandemiak agerian utzi dituen hutsunei aurre egiteko, krisi ekonomikoak langileongan dituen ondorioak horiei ere aurre egiteko, KPI-aren igoera izugarriak eskatzen du borroka sindikalak ugaritzea, eta zentzu horretan planteatzen genuen borroka soziosindikal garai bat ireki behar zela eta horretarako izan behar zela tresna greba orokorra. Zoritxarrez epe motzean ez dugu erabiltzerik greba orokorraren tresna hori, ez dagolako greba orokorra deitzeko gehiengo sindikalik, esan bezala bakarrik geratu gara, baina iruditzen zaigu ofensiba soziosindikala martxan jartzeko helburu horri eutsi behar zaiola eta eutsi daitekeela. Izan ere, lantegietan, sektoreetan eta kale mailan ere borrokak ugaritzen ari dira. Bihar bertan esaterako Bizkaiko erresidentzietan greba eguna izango dugu, pasaden astean izan genuen Bizkaiko konserberetan, iragarri da lehen aipatu den bezala, pentsiodunen mugimenduak urtarriaren 15ean dauka erronka berri bat, eta guk ere baditugu hainbat iniziatiba martxan jarriko ditugunak urrengo aste eta hilabeteetan ofensiba soziosindikal hori indartzeko. Beraz, grebarik ez da posible momentu honetan greba orokorrik, baina grebak pluralean bai, posible da, eta horretara goaz, greba garai batera goaz, hainbat borroka piztuko ditugu eta hainbat iniziatiba hartuko ditugu Madrilen posible ez den hori Euskal Herrian posible egiteko. Eta da, langileen aldeko erabakiak hartzea dena, langileen aldeko politikak egitea dena hemen Euskal Herrian. Igor Arroyo, eskerrik asko, zetasun guzti hauek emateagatik. Ni esker zuei eta ongi segi. Eta gaiz beste eginda, kutsatzeek goranzko joera izaten jarraitzen duten bitartean, aste honetan bertan hasiko da umeen txertaketa Hego Euskal Herrian. 78.000 dosi heldu dira gaurkoan hegoaldera eta asteazkenean abiatuko da aurren txertaketa esan bezala. Aurrei jarriko zaien dosia helduei jartzen zaienaren herena izango da. Eta gainera, 3 asteko tartea utziko da lehen dosiaren eta bigarrenaren artean. Pandemiaren zabalpen hori gelditzeko tresna gisa ikusten du baliagarri aurren txertaketa hori Felix Zubiaz, Donostiako Ospitaleko zainketa intentsiboen unitateko zerbitzu buruak. Eta bitartean Eusko Jaurlaritzak COVID ziurtagiria beste eremu batzuetara hedatzeko eskaera egin du. Eusko Jaurlaritzak COVID pasaportearen erabilera zabaldu nahi du ostalaritzako establezimendu guztietara.
baita ere gimnasioetara, ospitaletara eta zentro soziosanitarioetara eta horretarako baimena eskatu dio Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiari. Estelako gaiei helduta, atzokoan dozenaka lagun batu ziren Iruñean abiadura handiko trenaren aurkako manifestazioan. AHTA Euskal Herriko proiektu handiena dela gogoratu dute, 12.000 milioi eurotik gorako kostuarekin, diru publikoarekin bakarrik enpresa elitei mesede egiten diena. Esan dutenez, sobra hauek berehala eta behin betiko gelditzeko eta haren funtsak gastu sozialentzat bideratzeko eskatu dute. Eta Oiartzungo udal artxiboak aurkikuntza interesgarria egin du, izan ere 18. mendeko euskaraz hutsez idatzitako gutuna aurkitu baitute. Oiartzungo udal artxiboan 1753. urtean euskara hutsez idatzitako gutun bat aurkitu dute. Gutun hau euskaraz da, oso ale gutxi daude euskeraz idatzitakoak garai horretako konstantzia dakaguna behintzat. Aldi horretatik aurkikuntza oso interesgarria da guretzako. Idatzizko euskeran aletxo bat da Euskal Herrian historian eta Oiartzungo historian. Bai adierazten du, 18. mendean euskeran erabilera bazuela normaltasun batean erabiltzen zela Oiartzunen ere, ez? Beste askotan bezala, gauza batzuk behiratzen ari gehala, bestelako datu batzuk azaltzen zaizkigu, eta batzutan datu horiek harri bitxiak bihurtzen dira. Bitxia da, gutuna 1753koa izaki, 1700 garai hortako aktaliburuan sartuta dago, orduan letra molde aldetik, ohituta ez dagoen jendearentzako ere nahiko ulerterraza dela. Zorionekoak gu, oaintxe, 2020 mende honetan, oraindik udal funtsek edo udal artxiboek zusteko politak ematen dizkigutelako. Gutuna 1753ko urrian idatzetako eskutitz pribatu bada, Oier Gerezietak edo berak sinatzen zuen bezala, Oier Greziet, Oiartzungo zirujaua zenak, herriko bikarioari, Jose Fagoakoari, Frantziatik bidalia. Gutunean, Oierrek zera eskatzen dio bikarioari, udalaren aurrean hainbat lan edo hainbat kudeaketa edo hainbat gestio egiteko. Guzti hori hizkuntza apaindu batean egin du, garai hartan ohikoa zen bezala. Gainera lapurteraz idatzita dago. Hizkuntza minorizatzeko aleginetan eta alegin horien ondorioz diren bestelako topiko batzuk eta iritsi izan direnak eta gaur egun batzutan ere entzun behar izaten ditugunak, alegia euskaldunak beren artean ezin dutela elkar ulertu eta olakoak, eta hor ikusten dugu nola 18. mendean euskalki ezberdinen arteko hiztunek euskeraz normaltasunez egiten dutela, kontuan hartuta 18. mendeari buruz ari garela hizketan eta garai horretan euskararen jazarpena hasia zela. Finitzen dut jauna, galdegiten dauzudalarik zure amodioaren kontinuazionea. Oro bat egiten dut gobernuko jaun guztiei eta bertzen nire adiskide guztiei ahantzigabe mediku jauna. Barkatu nire ausardia, segurtatzen zaitudalari nitzala eta izanen bizi naizeno, amodio eta humilitate osoarekin, afekzione eta errespetu osoarekin, zure zerbitzari fidela, Oier Greziet. Eta nazioartean Kaledonia Berriko erreferenduma boikoteatu egin dute independentistek eta ezezkoa irabazi du. Frantziaren menpeko izaten jarraituko du Kaledonia Berriak. Hala erabaki dute gaur egin duten atzo egin zuten erreferendumean bozkatutako herritarrek. Baiezkoak botuen 3,5% soilik jaso du. Hori eragin duena independentisten erabakia izan da, pandemiagatik kanpainarako baldintza egokirik ez zegoela argudiatuta galdeketari boikot egiteko deia egin baitzuten. Basua izan da parte hartzea, 40% iaia, baina Frantziako gobernuak jakitera eman duenez, parte hartze basuak ez du ezbaian jarriko galdeketaren legitimitatea. Eta gurera bueltatuz, kultur alorrean Zama doinuz arindu jaialdiaren 7. edizioaren nondik norakoen berri emango du Iker Aginagak.
Zama Doinuz Arinduz ekimenaren 7. edizioaren egitaraua iragarri du Etxarriko sarek. Kontzertuek eta ikuskizunek osatuko dute programa eta besteak beste, Amak, Bulego, Zelanda, Onkixin, Makonak eta Modus Operandi taldeak arituko dira urtarrilaren 16an Etxarri Aranazko kulturretxean. Ekimenaren arrakastari erreparatu diote antolatzaileek kaleratutako oharrean, eta arrakasta horrek eraman ditu herri hartako sare herritarra eta bertako presoen senide eta lagunak 7. ospatzera urte hasierako elkartasun ekimena. Izango balu urte bat, minutu batek, izango nituzke 40 urte, kontatzeko zenbat hazidan alaba, kontatzeko naizun guztia seme. Azaldu dute ekimenari eustearen arrazoia. Naiz eta urratsak egin diren oraindik ere urrunketa eta oro har salbuespenezko espetxe politikak indarrean jarraitzen dute. Eta hain zuzen horri erantzuteko sortu eta garatzen ari dira Zama Doinuz Arindu egitasmoa. Non hainbat sortzaileek bat egiten duten presoekiko eta senideekiko elkartasun jaialdi batean. 2021ko edizioan online ikuskizuna izan zena aurrez aurreko izatera itzuliko da urte hasieran. Eta aipatutako musika taldez gain, Leiotikan eta Unidad Alavesa ere arituko dira. Haiekin batera, Mirari Martiarena, Antxon Telleria, Jose Aldasoro eta Nerea Arriola bakarrizketariak ere izango dira. Ikuskizunaren 2 pase eskainiko dira Etxarri Aranazko kulturretxean. 5etan hasiko da lehenengoa eta arratsaldeko 7:30 bigarrena. Eta ekimenerako sarrerak salgai izango dira etxarriaranaz.com web atarian eta Etxarri Aranazko Xapatero eta Leku Ona tabernetan. Hortzartean, oiua, odola, haize gorria, sartu Tarte bat eta jarraian itzuliko gara, gaurkoan Miren Gorrotxategi, Legebiltzarreko Elkarrekin Podemos iuko bozeramailea elkarrizketatzeko, baina aurretik gogoratu Amaikak zuen babesa behar duela, bai kalitatezko edukiak bermatzeko eta aurretik dituen erronkei aurre egiteko. Horretarako Amaika Telebistak Amaika Fundazioa jarri du martxan eta kideek 130%ko entzuliko zaie errenta aitorpenean. Amaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu amaika.eus bat izan Amaika egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar. Amaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Amaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, Amaika egin. Giza eskubidean defendatzaileen etzea martxan jartzen ari dira artean, eragile eta norbanako ugarien parte hartzearekin. Sorterrian mehatzupean dauden ekintzaileen aterpea da bazoa, baita hausnarketarako eta ikerketarako guneare. Hala, Olatz Talaberak proiektuko kideak azaldu duenez, urteak daramatzate proiektuarekin bueltaka. Eta nonbait, beti opatu izan dugu gureak joan direnean ere topatu dituzten eremuetan ongi ajera ona jaso izana, ez? Eta nolabait, munduko gaur egungo egoeraren arabera bai egepresioa hainbat bojoka ezpajuren ondoriozkoak eskatzen zuen ere guk orain ajera egiteko espazio hori, ez? Talaberak gainera nabarmendu du basoa harrera gune bat dela. Gogoeta horretantzeak etxe honek, nolabait aurkitu genuen etxe honek, aukera eskaintzen zigun ajera bat egitea defentsan zeuden pertsonekin, baino beti ere komunitatean, ez? Bizitzeko beste modu bat ere sustatu nahi dute basoan, lurraldearekin estuago lotuta egongo dena eta kontzienteagoa izango dena. Elikadura burujabetzan oinarrituta. Eta proiektua aurrera eramateko Txuzelorzak proiektuko kideak adierazi duenez crowdfunding kanpaina bat abian jarri dute. Bai, egia da,
behar dugu jentearen parte hartzea, behar dugu jentea hona etortzea, behar dugu gurekin batera partekatzea, esperientzia ezberdinak hemen edo beste zenbait lekuetan partekatzea, baina baita ere behar dugu orain hasierako momentu honetan eta hortarako jarri dugu martxan crowdfunding esperientzia bat jarri dugu martxan. Proiektuak mundua aldatzeko ilusioa eta gogoa uztartzen ditu, erresistentziarako gunea eta ustez bidezkoagoa dena praktikan jartzeko asmoz. Gainera asanblada eta lantalde bat baduten, hainbat batzorretan banatuta. Apa, urtaldeko urtzi asko naiz, eta gure single berrirako prestatu dugun zoratzen bideoklipa nahi nizuke aurkeztu. Ia gustoko duzuen eta zuek ere pixka bat zoratzen zareten. Eta besterik gabe, guretaz berri gehiago jasotzeko, gure Instagrameko kontua urbeko/musikak, edo zuzenean gure webetik, urmusikak.eus. Zaindu. Zoratzen ari nahi zure olatuen artean, laino artean tarte bat ikusten, nola ezeanago argi izpi baten azpian. Goizeko 8 dira, eskieretatik bera, danoan eure gauzak hartuta, azkar presaka, bidea astera noa, ateak eta itxita, berriro ere gora noa, burua aztuta, zoratzen ari nahi zure olatuen artean, laino artean tarte bat ikusten, nola ezeanago argi izpi baten azpian. Eguna iuntzen doa, sartu nahi dut uretan, burua usteak bertan utzita, barrura noa, zoratzen ari nahi zure olatuen artean, laino artean tarte bat ikusten, nola ezeanago argi izpi baten. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea eta bozeramailea, eguerdion. Eguerdion. Lehenik eta behin, uholdeai buruz hitz egin behar dugu, denboralea amaitu da, baina ondorioak latzak izan dira Euskal Herri osoan, bildako ere utzi ditu. Egia da, hortxe, orain da momentua pixka bat aztertzeko zer gertatu dan, zergatik gertatu dan, eta egia da, lurre jauziak gertatu diren horietan, badaukala ze ikusirik, arbola plantatzen diren horiekin, eta hori kontuan hartu beharreko gauzak dira, baina batez ere guain momentu honetan ikusteko zer gertatu dan, zenolako kalteak sortu diren, eta kaltetutakoei laguntza emateko momentu da. Aktualitatearekin jarraituta, politika lorrari begira, gaurkoan Iñigo Urkullu lehendakaria, Katalunian dago, bilduta, Per Aragonez, presidentarekin, bertan hitz egingo dute pandemiaren kudeaketaz, eta baita ere horrek eragindako krisi ekonomikoaz, ez dakit jarraitzeko aukerarik izan duzun? Gaur ez dut aukerarik izan, batetik bestera bilen izelako, baina noski jarraituko dudala bai. Bada gai bat oso importantea dana guretzat. Kogobernantza eskatzen du askotan Urkullu lehendakariak Madrili begira baino gero Euskadin ez da inbesteinoko kogobernantzarako joeraik izaten eta. Zein puntutan da, oraintxe bertan Elkarrekin Podemosen eta Eusko Jaurlaritzaren arteko harremana? Beti bezalakoa, gu indar politiko desberdina gara, helburu politiko desberdina ditugu, estrategia politikoa desberdina daukagu, modu desberdinan ikusten dugu gure gizartea eta gure gizartearen beharrak. Eta batez ere, nori nahi diogun lagundu momentu bakoitzan gizartea hobea izan dadin, eta justuagoa eta igualitarioagoa izan dadin, perspektiba diferenteak dauzkagu. Baina hori horrela izan da, gure asmoa, gure
gure jarduera politikoa beti izan da, jakinda gobernuan dagoena EAJ dela, alik eta inzidentziarik gehiena egin, akordioak iristeko nahi horretan, borondate horretan gobernuaren partetik ere, alik eta inzidentzia gehien eiten, guk ikusten dugun gizarte hori edo gizarte behar horri erantzuna emateko. Aurrekontuetan osoko zuzenketa aurkeztuko duzu, ez da lortu akordio batera iristea, zer da gertatu dena? Gertatu da, gobernuak ez zeukala interesik gurekin akordio batera iristeko. Nik uste hori oso garbi gelditu dela, guk hainbat proposamen egin genituen, eta azkenean, azkeneko bilerara joan ginenean, Eusko Jaurlaritzak oso argi esan zigun guretzat, eta gainera horrela aitortu zuen berak, badakigu hauek zuentzat oso garrantzitsuak direla, baina hauetaz ez du hitz egingo. Eta mahai gainean jarri zituen hiru ardatz nagusi zirenak guretzat, eta gobernuak ikusten zituenak. Horitako bat zen, energia enpresa publikoa sortzearena, ikusten du gauza irreal bezala, guk ez dugu horrela ikusten, badakigu beste batzotan ere egiten direla, posibilitatea dagoela eta horrek lagunduko lukela. Oligopolio energetiko boteretsu horri, boterea kentzen eta hori beti gizartaren onurarako izango litzatekeela, hori alde batetik, eta beste bi ardatz jarri genituen mahai gainean, zintzutan Eusko Jaurlaritza ez da sartu nahi izan, eta eta gainera ikusita orain pandemia egoerak nolako buelta eman duen, 4.000 langile, osasun langileak egon zirenak eta kaleratuak izan direnak, ustez pandemia gaindituta zegoelako berriz ere kontratatzea, berriz ere sartzea. Eta hori egiten ari dira hainbat lekutan, Nafarroan, Valentzian, Balearetan, eta beste leku batzutan, ez da gauza irreal bat, egin daiteken zerbaita, eta beharrezkoa dana gainera. Eta gero beste gauza bat eskatzen genuena zen, eskolari begira, hezkuntzari begira, segregazioa ekiditzeko hitzarmen bat egitea inklusioari buruzkoa, eta horretarako dirua jarri behar da baita ere. Hori ez da irreala ez dare, baina ez du ez dare nahi izan gobernua hortan sartu. Beraz, gobernuak aditzera ematen dizunen zuentzat ardatz nagusiak direnak ez ditugu mahai gainean jarriko, eta gure plan presupuestarioa ez da mugituko ia ezertan, kontutan eukita gainera, gobernuak gehiengo absolutua daukala, hau da, ez duela inor gehiago behar, aurrekontua onartzeko, borduan, gu beste alde batean jarriko gara guk badaukagulako beste proposamen global bat, eta hori izango da guk aditzera emango duguna parlamentuan. Aldiz, Eusko Jaurlaritza bai heldu dela akordio batera Euskal Herria Bildurekin, Euskal Herria Bildu lehen aldiz abstenitu egingo da, aurrekontuen bozketa horretan. Zergatik uste duzue posible izan dela Euskal Herria Bildurekin eta zuekin aldiz horrelako mezuak jaso dituzue, errealistak ez diren mezu horiek? Ez da errealistak, esaten dizuan bezala, badira realistak gertatzen dena da gobernuak ez duela egin nahi. Ez da besterik da borondate politiko kontu bat, errealista badira, baina ez dauka gogorik hori egiteko. Eta zilegi da gainera, eta badauka gehiengo nahikoa bere plana gainera ezartzeko, inoren laguntzarik gabe. Beraz, irrealistak direla da hitzaki bat erabiltzen duena gobernuak, ez esateko, baina, kira, ez du nahi egin. Zergatik EH Bilduri bai, EH Bilduk ez duelako jarri proposamenak zintzuk gobernuak egin nahi ez dituen. Eta hortan datzagakoa gainera, proposatu dituen desberdintasunak edo zuzenketak, gobernuak onartu dituen zuzenketak oso txikiak direla, oso gauza gutxikoak direla. Zergatik, hor begiratu behar da, ez da horren beste eduki kontu bat, aurrekontuak ez dira aldatzen modu importante batean, hor gertatzen dena da, borondate politiko-taktiko bat egon dela bi alderdien partetik. Zein bakoitzarena? Bakoitzari galdetu behar zaio, baina pentsatzen dute EAJ-arentzat oso ona dela bere burua erakustea, zeinak posibilitatu egin duen, naiz eta beharrik ez izan horretarako, posibilitatu duen akordio zabal bat. Beraz, hor jartzen du nolabait alternatibarik egongo ez balitz bezala. Parlamentuaren gehiengo handi batek aurrekontu marko presupuestario horren alde egiten baldin badu esan daiteke ez dagoela alternatibarik. Hori komeni zaio EAJ-ari. Eta EH Bilduri bere
mugimendu taktikoa, berari galdote barzaio baita ere, baina printzipioz pensatzen dut izango dela, gu kapasa gara akordiotara iristeko, estatu mailan, Nafarroan, Euskadi mailan, eta hori da nahi duguna erakutsi. Ordan, akordioa ez da gauza praktikotan itzultzen. Horregatik esaten genuen guk zala marketing politiko kontu bat, talako mugimendu taktiko bat zeinaren bitartez alderdi politiko batek, koalizio politiko batek bere burua ikusten du modu batean islatuta. Eta aurrekontuen gainean egindako akordio honen ondoren, uste duzu Euskal Herria Bilduren eta EAJaren arteko harremanean aldaketak emango direla? Posible da, ez dakigu zer gertatuko dan, baina printzipioz EH Bilduk esan zuena izan zen, hau aurrekontu hau nahi eta nahi ez aurrera irtengo da, gehiengo absolutua daukalako, bai. Baina egia da, orain momentu honetan hainbat lege onartzeko direla, azkenean legegintzaldi honetan 40 lege onartuko dira. Gure horregatik esaten nuenik legegintzaldiaren hasieran, hau legegintzaldi konstituyente izango da. Hainbeste arau, lege, importante onartuko dira legegintzaldi honetan, gure etorkizuneko hainbat urtetarako izango dela erabaki horra. Orduan, nahi eta gehiago absolutua eukita, lege horiek aurrera aterako dira. Kontua da, printzipio hori kontuan hartuta, zein izango da bestion jarrera, oposizioan gaudenon alderdian jarrera. Noski printzipioz, inzidentzia egitea alik eta gehiena. Baina non jarriko dugu marra. Nola jakoetuko dugu? Edukiari begira eta marra jarri posible dan leku batean ala taktikara begira. Eta hori, edukiari begiratzen baldin badiogu edo taktikari begiratzen baldin badiogu, horren arabera erabakiko da zer gertatzen den eta zer gertatzen zen. Behin baino gehiagotan ere iradoki duzu, balizko hiruko ezkerreko gobernu baten eraketa, Elkarrekin Podemos, PSE eta Euskal Herria Bilduren artekoa. Euskal Herria Bilduren eta EAJaren arteko akordio horrek xede hori nolabait aldatzen du? Ez, esaten izan bezala, gauza bata, ze nolako helburu daukazan politikoki, eta gure xedea, gure helburua da, hiru alderdiko Euskadin ezkerreko gobernu bat edukitzea. Gertatzen dena da, hauteskundak egin, zenbakiek horrela eman dute, horrelako paktuak eman dira, eta orduan gobernuan dagoena beste alderdi politiko bat, orduan gure politika egiteko momentuan izan behar du adostea gobernuarekin ahalik eta inzidentzia gehien edukitzeko. Horrek ez du esan nahi, helburu politikoa beste batanik, edo gurari politikoa nahi izango genduken errealidade ideal hori beste batanik. Orduan, printzipioz, politikan posibilitate guztiak zabalik daude beti. Orduan, hor bi gauza hartu behar da kontudan. Alde batetik, numeroak, ze posibilitate erreal agertzen diren koalizioak egiteko batetik eta bestera, eta bestetik estrategia eta taktika politikoak. Eta PSE-ri dagokionean berriki, idazkari nagusi kargua hartu du Eneko Anduezak, horrek ere aukerak zabaltzen dituela uste duzu? Aukerak beti egon dira zabalik. Gero beste gauza bata aprobetxatzen diren edo ez diren edo nola aprobetxatzen diren. Horren, egia da Eneko Anduezak oraingo honetan hitzetan behintzat bai agertu duela argiago esan daiteke edo posibilitate erreal lago bezala planteatu duela horrelako bat. Baina hori gauzak esan daitezke 1000 gauza, gero gauzak egin behar dira. Eta gauzak egin arte ez dakigu ze izango dan gertatuko dana. Aipatu duzu legebiltzarrean hainbat lege proiektua aurrera eramango direla legegintzaldi honetan, eta aipatu duzu baita ere PSE-ren eta EAJaren gehiengo osoa, eta era horretan onartu zen aurreko astean Tapia legea deituriko hori, ingurumen administrazioaren legea, oposizio guztia aurka bozkatu zenuten arren, zein hausnarketa honen gainean? Tapia legea ditzen zaio, Tapiaren departamentutik datorren helburu politiko bat asetzeko egindalako. Lege honek zeukan proiektu bat, erredakzio bat, guk erredakzio horri jarri genizkion baita ere, hainbat zuzenketa, uste genuelako ezala nahikoa zegoen bezala, baina gobernuko alderdiek ere badaukate posibilitate autozuzentzeko. Zer gertatu zen, autozuzenketa bat sartu zutela eta autozuzenketa horren bitartez beste lege bat
aldatzen dutela. Ez administrazioaren, ingurugiro administrazioaren legea, baizik eta lurralde planeamenduaren legea. Zertarako, posible izateko Tapiak zuzentzen duen departamentuak buruan proiektu konkretu bat daukanean, izan daiteke eolikoa, izan daiteke gasa ustiatzekoa, izan daiteke erraustegi bat, dana dalako bat, horrelako proiektu bat daukanean buruan, eta udalerriak bere kontrako borondatea agertzen duenean, udalerriaren borondatearen gainetik jartzeko eta proiektu hori aurrera emateko. Orduan, Tapiak berak defendatzen duen hori, esan ez, normalean jendeak ez du nahi izaten bere jardinean eduki gauza politiak ez direnak eta beti esaten du nimbi, hori printzipio hori beste baten, ez nire jardinean, besteenean baizik. Eta hori gerta ez dadin gobernuak hartu behar du erabakia. Baina hori baino gehiago da Tapiak berak egin ahal izatea proiektu energetiko konkretu bat nahi duen lekuan. Kontuan izan behar dugu Gasteizen Armentiako gaz putzua ez ustiatzarena hori izan zala erabaki udalerriaren erabaki bat. Beraz, horrela gerta ez dadin, horrelako zuzenketa bat sartu du bere legean. Legebiltzarrean ere, lanean ari zarete hezkuntza lege berria egikaritzeko, zein puntutan da? Ponentzia, orain eragileak ari dira bere hitzartzea ematen ponentzia honetan, eta orduan oraindik entzuten. Eta ikusiko dugu zer gertatuko da. Esan daiteke EH Bildu eta EAJaren artean nahiko aurreratuta dagoeneko zeo zer, baina ez dakigu ondo egi zer dan aurreratuta dagoena, ikusteko dago. Podemosen autua edo proposamena zein izango litzateke? Hortan ere oso argi dauzkagu gure autua zintzu diren. Alde batetik uste dugu gurean badagoela anomalia oso importante bat eta da hezkuntza erdia konzertatua dela, itunpekoa dela, eta horrek ez du hori anomalia bata, legeak berak gure Euskadiko hezkuntzako legeak esaten du ohikoa izan behar duela publikoa eta kontzertatua datorrela pixka bat osotzeko plan orokorra, eta hori ez da gertatzen ari, erdizka gaude, badaukagu mailarik altuena estatu guztien, hori kontzertatuarena, eta hori ez da, berez ez da anomalia batanik eta ez daukala inolako eraginik, horrek eragina asko dauzka gauza askotan, besteak beste segregazioan adibidez. Eta gurean, Euskadi mailan, hezkuntza alorrean segregazio maila handia dago. Eta horrelako gauzak dira ekidin behar ditugunak, eta diru publikoa behar du izan zentru publikoentzat. Horixe beraz zuen xedea hezkuntza alorrean, eta bien bitartean ere koronavirusaren berriak eta lerroburuak izan ere berriro ere kutsatzen gorakada bat ematen ari da, ez dakigu beste olatu bat horrela deitu daitekeen. Orain arte, Jaurlaritzak hartzen ari dituen neurrien gainean, zer esan dezakezu? Neurriak, gobernuak hartutako neurriak normalean beti errespetatu izan ditugu, batez ere, datu zientifikoetan oinarrituta baldin badaude. Ez dugu gerrarik egiten gobernuak hartzen dituen neurrien kontra. Oso nekeza dela aitortzen dugu, pandemia bat kudeatzea, erabakiak hartu behar dira, erabakiak izan daitezke eragingarriagoak edo ez, horik onartu. Baina egia da, eta hori bai esan barra dagoeneko, badakigula hainbat gauza, pandemia honi buruz, virusari buruz, nola portatzen den horri buruz, eta ez dela gobernua egiten egin beharko lukeena hainbat alorretan. Nahi dut esan daiteke gobernuaren hartzen dituen neurrien arabera, erantzunkizuna, virusari aurre egiteko erantzunkizuna hiritarrena dela. Orduan, maskarilla jarri behar dugu, noski jarri behar dugula, txertatu egin behar dugula, bai, noski txertatu behar dugula. Baina gero administrazioari dagozkion bete beharrak ez ditu betetzen. Besteak beste, lehen arretako zentruak indartzea, 4.000 osasun langileak berriz ere ekartzea, eta beste gauza bat. Airearen kalidadea kontrolatzea, hori administrazioari dagokio. Guk badakigu aerosolen bitartez, airetik kontaminatzen garela. Guk maskarilla jarri behar dugu, hori erantzunkizun individuala da. Baina gobernuari dagokio aseguratzea arnasten dugun airea
garbia dela, eta horretarako badaude CO2 neurgailuak, badaude filtroak jarri daitezkenak, eta hor badago politika publiko lerro handi bat gobernuak jorratu nahi ez duena. Beraz, hori egiten dituenak errespetatu egiten ditugu, baina egiten ez dituenak ere salatu egin behar dira. Eta zergaitik uste duzu ez dituela aurrera eramaten? Hori gobernuari galdetu beharko litzaioke, baina horik eskatzen dutelako gobernuaren, administrazioaren diru jartzea, gastua. Larun bat honetan, ospatuko duzu, Elkarrekin Podemos, Euskadiren kongresu bat, Barakaldoko beken izango da, zintzuk izango dira, jorratuko dituzuen lerro nagusiak? Bueno, ezinbestekoak, hezkuntza izango da, noski horitako bat, ingurumena baita ere, lan mundua baita ere eta zaintza. Badira ardatz nagusia gurean eta horiek aztertuko ditugu, landuko ditugu, lehenengo ponentzia, mai ponenteak egongo dira mai desberdinetan, eta gero lan taldeak eratuko dira hitz egindako guztiak eta pixka bat jorratzeko. Hizlari eta ordezkari desberdinak ez gerturatuko dira Barakaldora? Bai, Yolanda Díez etorriko da, Ione Belarra ere etorriko da, eta Unai Sordo ere etorriko da, Maria Eugenia Rodríguez Palop ere etorriko da, nire esan hainbat, eta gero sindikatu munduko eta eskola publikoaren guraso elkarteak ere, nire esan alor bakoitzeko pertsonai oso importanteak etorriko dira. Juantxo López Duralde ingurumen alorretatik, esandako ardatz nagusi horitatik etorriko dira oso pertsona erreferenteak direnak guretzat. Jarraituko dugu horretara ere, Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea eta bozeramailea legebiltzarrean, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Estitxu Garai eta Tania Arriaga izango ditugu, orain arte. Mila 1957ko martxoaren 31an Durango bonbaratu zuten Italiako abiazione legenarioko hegazkinek, baina ezen bombak jaurti zituzten herri bakarra izan. Hilabete batzuk lehenago Otxandion bota baitzituzten eta egun batzuk geroago Gernika bonbaratu baitzuten. Durangoko erasoak biktima gehien eta hondamendi handiena utzi zuen. Izan ere, garai hartako Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak jaso zuenez, bonbarraketan 137 pertsona hil ziren. Jaurlaritzak argitatutako dokumentuaren arabera gainera gorpuak Durangoko hilerrian lurperatu ziren. 84 hilotz 2 hobi komunetan eta gainerakoak familiako hilobi edo panteoietan sartu zituzten. Hala, hobi komunetan sartu baino lehen identifikatu zituztenen izenak argitaratu ditu orain Durangoko Gerediaga elkarteak. Inork erreklamatu ez zituen pertsona haien familiartekoak aurkitzea helburu. Marian Bilbatua Durangoko hirigintza zinegotziak nabarmendu duenez 100 pertsona egon daitezke lurperatuta. Lehenengo pausua egiten ari diren lana da familiak identifikatzea. Badago zerrenda bat eta egun pertsona egon daitezke horre lurperatuta. Horrez gain Bilbatuak azaldu lanean ari direla hobi komunak identifikatzeko. Hobi komunen lekuaren identifikazioa. Eskatu dugu, Gogora Institutuari eskatu diegu identifikatzea. Baditugu hainbat datu, eta gutxi gora bera badakigu non egon daitezken hobi komunak, baina behar da lan bat egitea, Maki Arantzadik egiten du lan hau, eta eskaera luzatu genien nion Gogora Institutua. Hasieran 137 pertsona hil zirela jaso zuen Jaurlaritzak, baina zerrenda handituz joan zen. Tartean erasoan larri zauritu eta hurrengo egunetan hil zirenekin. Azkenean 237 ageri ziren behin betiko zerrendan. Jon Irazabal Gerediaga elkarteko historialariak egindako ikerketen arabera aldiz 337 izan ziren hildakoak. Hobi komunetan lurperatu zituztenei dagokienez Jaurlaritzak argitatutako zerrendan 84 pertsona egon arren, 58 izen abizenak ageri ziren. Hala ere ez dago zerrenda horren arrastorik. 3 orri bete zituzten hildakoekin, baina norbaitek orri horiek erauzi zituen Durangoko hilerrian lurperatutakoen erregistro liburutik.
Irazabalek bere ikerketak Durango 1917 martxoak 31 liburuan bildu zituen. Bertan azaldu zuen frankistek kendu zituztela orri horiek, bombardaketaren frogarik ez usteko. 2001an argitaratu zuen liburua eta ordutik bere iritzia aldatu du. Momentu honetan uste baitu Jaurlaritzako norbaitek kendu eta eraman zituela. 1980ko hamarkadan Javi Zurikarai Gerediaga elkarteko laguntzaileak izilka esan zion azekiela nonbait zerrenda bat zegoela, izenekin eta informazio gehiagorekin. Hala dokumentuaren kopia bat eskatu zion historialariak, baina diktadura frankista bukatu berria zenez ezinezkoa zela adierazi zion. Horren ordez transkribatu zuen zerrenda, eta giroa lasaitzean dokumentu originala utziko ziola aitortu zion Zurikaraik. Baina handik eta urte batzuetara hil zen eta horregatik Irazabal agiriaren jatorria zein den jakin gabe geratu zen. Horiek horrela Gerediaga elkarteak eskuz transkribatutako zerrenda baliatu du identifikatutako hildakoen familiartekoak aurkitu ahal izateko. Baita, identifikatu gabe zeuden izen abizenak zehazteko ere. Gainera Bilbatuaren hitzetan funtsezko lana da hildakoen bizi historia ezagutzea, memoria duinagoa marrasteko. Lan bi hauek dira beharrezko pausoak hor dauden pertsonaen memoria berreskuratzeko, duintasuna beraiena eta beraien familia duintasuna berreskuratzeko. Gaur gaurkoz dokumentazio lana egiten daude eta familiak lokalizatzen behar dute. Egun hilobiak non dauden oraindik zehaztu ez badute ere, elkarteak espero du horiek aurkitzea hurrengo urratsa izatea. Miraririk ez bazter hauetan zenbakien kiteren bankuko korronte garamatzaten korronterek garamatzaten arroken kontra arroken kontra zer esaidazu zer espero duzu geroaz. Eta egunero lege solasaldiari bide emango diogu eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Estitxu Garai, lehen aldiz magazinean ere, eguerdion, ongi etorria. Kaixo bioi, eskerrik asko gonbidatzagatik. Bueno, lehenik eta behin lan mundura begira jarriko gara, lan erreformari begira, hain zuzen ere, izan ere aste honetan, erabakigarria izango da aste honetan eta hurrengoan, Gabonen aurretik egikaritu behar dutelako lan erreforma hori, Bruselak agindutakoaren arabera, Europako funtsak jasotzeko, ikusiko dugu Aiarade Urretak bildutako informazioa lehenik eta gero komentatuko dugu. 15 egun inguru falta dira lan erreformaren inguruko negoziazioak bukatzeko. Europako batzordeak esan zuen urte amaitu aurretik nahi zuela lan erreforma indarrean. Eta horren menpe zegoela Espainia New Generation funtsen beste zati bat jasotzeko. Hala ere, pasaden astean epeak gutxi gorabeherakoak direla zehaztu zuen Bruselak. Baina Espainiako gobernuak hitzeman du epea beteko duela eta erreforma izango dela. Aldi baterako kontratazioaren gutxieneko neurriak dira orain eztabaida nagusi.
Gobernuak proposatu du lankarga bereziko egunetarako gordetzea eta soilik 80 egunez. Garbiñe Aramuru Labeko idazkari nagusiak Euskadi Irratian mahain gaineratu du ez dela egongo lan erreformaren guztizko indargabetzerik. Izan da lan erreformaren guztizko indargabetzerik ez dela egongo, are gutxiago patronalarekin adostasun bat bilatzen balin bada eta patronalari beto eskubide hori ematen bazaio. Mitzel Lakuntza Elako idazkari nagusiak gainera Radio Euskadin azaldu du patronalak ez duela nahi lan erreformaren indargabetzea. Creo que es muy evidente que la patronal no va a entrar a una derogación y eso es lo que siempre hemos dicho, si se mantiene la patronal en la mesa, la posibilidad de que esa reforma se derogue no es real, ¿no? Espainiako gobernuak hitza eman du epea beteko duela eta erreforma izango dela sindikatuen eta patronalaren onespenarekin ala onespenik gabe. Hortxe, horixe ez, lan erreformaren gaineko informazioa osaturik ikusiko ditugu berriak baita ere aste honetan zehar, aste nolako negoziazioak egiten dituen Espainiako gobernuak eta patronala eta sindikatuekin, baina aurreko asteetan izandako gora berak ikusita, ez, eta batalkak ere ikusita, ez dakit zer aurreikusi daitekeen, ea lan erreforma hori egiteko adostasuna izango duten. Bueno, adostasuna asko edatzen ari da, adostasuna desiragarria dela. Nik hemen mahai gainean jarriko nuke 2011an egin zenean Rajoyrena ez zela adostasunik egon ere ez. Alegia sindikalgintzatik ez zegoen adostasunik eta orduan ez zen adostasunik biratu eta gaur egun indarrean daukagun lan araudi hau oso kaltegarria dena eta Euskal Herrian eragiten gaituena ez zen adostua izan. Orduan, gobernura iritsi izenean, Sánchezen gobernua konpromesu garbi bat hartu zuen, ez lan erreforma nolabait ukitzeko doitzeko, baizik eta bertan bera usteko, baina gero ikusi dugu nola gaur egun, baina da patronalaren presiopean, hori asko murriztu den eta baita Europatik egin den txantaia nabarmen hori Next Generation funtsak iristeko. Orduan, hurrengo asteak garbi dago, erabaki horrek izango direla, epe hori jada ezarri zaigulako, eta ikusi behar da, ea zenbateltzen zaion, kaltegarrienak behintzat diren alorrei, adibidez behin-behinekotasunarekin zer gertatzen den. Akordio ezberdinetara iritsi da Sánchezen gobernua, beste hemen Euskal Herria Bildurekin lan erreforma bertan bera usteko, bere gobernuaren nolabait sostengua ere, neurri baten, hortik dator, orduan, eskatu behar zaiona Sánchezi da, berak bere gobernu programa betetzeko. Eta Euskal Herritik begiratuta, bazegoen, ez da, mahai gainean agian presioa egiteko greba egotea, eta gaur, Garbiñe Aramuruke goizean Euskadi Irratian, garbi esan du, ez dagoela honetan erabateko sintoniarik, hemengo gehiengo sindikalak batera greba hori egiteko, baina ere ze presio gaitasun dagoen, ez da, Euskal Herritik, bai langileen ordezkaria diren sindikatuak, eta baita ere, kongresuan ordezkaritza daukaten alderdiek, aurrekontuak nolabait bideratuko dituzten honetan eragiteko. Nik uste dute egongo dela. Erreforma kontua da ikusi behar dugula zenbateraino Rajoyren lan marko honen kontu kaltegarrienak bertan bera uzten dituen edo ez, eta hori da aurrengo asteetan jokoan dagoena noski. Hori zera galdera, ez? Erreforma egongo dela argi dago, baina zein punturaino, ez? Guztiz indargabetuko da aurreko urtean Euskal Herria Bildurekin eta beste alderdi batzuekin Sánchezen gobernua adostu bezala, hitza beteko da, Europa hor ere badago, ez? Baldintza batzuk jartzen, beraz ikusiko da, ez? Zein puntura arte aldatuko den egoera. Okerrezpa naiz, pixkat argitzeko el salto edo hor dago esaten duenaren arabera, hor ELAK eta LABek salatu dute, Comisiones Obrerasek eta UGTek honezkero ja adostu dutela patronalarekin zenbait oso garrantzitsuak diren zenbait arlo ja heldu den urtean eztabaidatzea, esan nahi dut, zentzu hortan ja rebaja hori egon badago.
eta okerreztu erenen naiz horituko zeintzu ziren puntuak, baina 3-4 puntu garrantzitsu hor dantzan daude. Dantzan baino, ja adostua, komisionesek eta UGTek hori datorren urtean urterako utziko dituztela. Beraz, hori ulertzen dut nik, ez dela ukituko, eta beraz, erreforma egonen da normala denez, 10.000 milioi hor jokoan daudelakoz, eta pentsatzen dut ez dituztela 10.000 milioi horiek pasatzen utziko, baina ziurrenik esaten den moduan ala baja izanen dela. Hala ere, nik Yolanda Díazengan beti ikaragarrizko itxaropena izaten dut, iruditzen zait oso emakume trebea alako negoziazioetan, eta pentsatzen dut momentu ona dela 2012ko lan erreformari buelta emateko. Ziurrenik urrengo legislatura baino hobea, orain baino hobeki ez gara egonen, baina hala ere ikusi behar. Hortania gota duen puntu hori oso interesgarria da. Azkenean hemen badago gobernu koalizioa osatzen duten bi alderdien artean, badago ere talka nabarmen bat agerikoa delako Unidas Podemosetik nahiko luketela, benetako derogazio bat, edo behintzat bai errokoa izatea, eta Nadia Calviñok ordezkatzen duen alderdi sozialistaren alderdi liberalena, orain ari dela nolabait patronala lasaitzen eta esaten itxaroteko, alarmak ez pizteko, itxaroteko ikusa, orduan horrek pizten dizkigu guri beste alarma batzuk, ezta? Alderdi sozialista hasten denean patronala lasaitzen, baina nabaria da hau ere sartzen ari dela nolabait hemendik gutxira egongo den agertoki elektorale horren prestaketan, eta ikusten dute Yolanda Díaz oso indartsu eta nolabait indarrak batzen proposamen berri batekin agertzeko, eta hau bai bada nolabait bere ikur bat. Eta lan alorrean, berak orain arte lortu dituen akordioak eta erakutsi duen aurpegi hori bai negoziatzailea, baina baita ere benetan lortzen dituela gauzak, ez bakarrik borondatez alderdi sozialistari esaio bat ere gustatzen, eta horregatik lan erreforman egin duen biraketa guztia, tensio nabarmena eragin zuena gobernuan bertan, ikusteko gaude oraindik ematen du, konpondu zutela tensioa, baina hori da gezur nabarmena. Tensio hori orain askatuko da, eta ikusiko dugu honek ere zelan eragingo duen gobernu horren harremanetan. Zenik ez daukat inongo zalantzarik, biei komeni zaiela batuta iristea, eta nolabete gobernua iretatik edo ezapustea, baina tensio hori eta ere azkenean konpromesuak eta norbere hauteslegoak ze espektatiba dauzkan hor daukate. Eta hau oso ala baja bada, Taniak esaten duen moduan, horrek batez ere elkarrekin Podemosi ekarriko lioke desgastea nabarmena denez. Orduan, ikusiko dugu hemendik gutxira, baina jokoan dagoena ez da gutxi, besteak beste Euskal Herriko langile guztiak gaude hau sufritzen momentu honetan. Orduan, ultraaktibitatearen inguruan zegertatzen den, behin-behinekotasuna nola arautzen den, Espainiako lan sistema da desastre bat, eta hori Europako edo munduko edozein ikuskari objektibok esaten dizu. Baina, ikusiko dugu hemendik gutxira batez ere urrengo egun asteetan. Horixe da, ikusiko dugu zertan gelditzen den guzti honek, eta zenolako ondorioak ekartzen dituen gurera ere, izan ere, behin-behinekotasuna eta bestelako ekarri dituen 2012ko erreforma horrek lan munduan oso agerikoak dira, ezta, gurean, batez ere gazteen artean eta emakumeen artean are gehiago bat, jarraituko dugu gai honen gainean, eta hitz egingo dugu luzerako berri gehiago ateratzen diren heinean, eta gai aldatuko dugu, eta gaurkoan ere hitz egingo dugu koronavirusari aurre egiteko neurrien gainean, zuzen ere COVID ziurtagiria horietako bat da. Eusko Jaurlaritzak gainera badago indarrean, 50 gaineko bezeroen tabernetan eta jatetzetan sartzeko, eta orain hainbat eremutara zabaldu nahi du COVID ziurtagiri hori, gimnasioetara edo erietxetara, zaharretxeetan. Asteburu honetan ere izan dira Euskal Herriko hainbat hiriburuetan manifestazioak, COVID ziurtagiri horren aurka, zanez GKS-ek antolatuta eskubide urraketak eta bereizketa sortzen dituela. Ez dakit horren ildotik pentsatzen duzuen zuek edo zein iritzi duzuen COVID ziurtagiriaren gainean eta hartzen ari diren eta hartzen ez diren neurrien gainean. Bueno, horrela botata, nik uste gainera
arazoaren parte dela nola hitz egiten edo nola planteatzen ari garen kontu hau, ezta? COVID pasaportea hori soilik balitz bezala. Ez dakit ongi azaltzen ari naizen, baina pixkatxo bat arakatzen aritu naiz ikusteko nondik nora ezartzen den pasaporte hau, argi eta garbi Europatik datorren proposamena da, ez da? Europako herrialde guztietan ezarri dana, Europatik kanpo ere bai hainbat tokitan ezarri da, eta Europatik datorkigunari begiratzen badiogu eta pixkat irakurtzen badugu, ikusten dugu, ez dela soilik balio, esan nahi dut, COVID pasaportea edo ziurtagiria bezain baliogarria edo baliokidea da PCR, antigeno eta COVID-a pasatu izanaren ziurtagiria. Hori leku guztietan azaltzen ari dira eta beste herrialdeetara joateko, esan nahi dut Frantziara joanen bazina edo ez dakit nora joanen bazina, hiru agiri horiekin pasatu ahalko zinateke. Zer gertatzen da? Eta niretzat hor dago koska. Hemen COVID pasaportea besterik ez dugula entzuten. Eta taberna batera joan nahi badugu, hori besterik ez digutela, bueno, edo behintzat esaten digute hori behar dugula. Ez inork ez digu esaten txertaketa hartu nahi ez badugu beste ziurtagiri batzuk ere bai hor badaudela, egon badaudela. Eta nik uste dut horre aurreko astean ere bai aipatzen nuen pedagogia eskasa ikusten nuela arlo honetan eta uste dut gero eta komunikazio gabezi handiagoa dagoela zentzu honetan. Zeren eta aipatuko balute pasaporteaz gain edo txertaketaren ziurtagiriaz gain, baita ere erabiltzen aldela bai PCR negatiboa edo antigenos edo eta COVID-a pasatu izanaren ziurtagiria, uste dut inposaketa horren sentsazioa pixkatxo bat baretuko litzatekela eta neurriak ere bai gizatarragoak eta ulergarriagoak izanen liratekela. Orain, soilik egiten baduzu, inposatu COVID pasaportea eta esan edo hau edo ezerrez eta hori baldin bada gizartera iristen den mezua, jai dugu eta hori da pixkatxoat nik egiten duan analizia. Eraginkorra da kutsatzeak ekiditeko, zertarako jarri da mahai gainean COVID ziurtagiria? Hombre, kutsatzeak ekiditeko nik uste dute dela presio gune oso indartsu bat, bai jendea txertatzera bultzatzeko hori nabarmena da. Niri gai honen inguruan asko kostatzen zait, iritzi osotu bat edukitzea kontrasan pilo bat agertzen zaizkidalako etengabe. Normalean horrelako neurriak esartzen direnean kontrol soziala nolabait ekar dezaketenak, ze aitortu behar dugu azkenean COVID pasaporteak badakarrela kontrol sozial bat. Niri normalean alarma guztiak pizten zaizkit beti. Zer gertatzen da? Egoera honetan osasuna dagoela jokoan eta egoera honetan dela elkarren zaintza, kolektiboa, orduan sartatzen zaizkit edo nolabaiten hasten zaizkit niretzat oso kontraesankorrak diren eremuak. Adituek esaten dute COVID pasaportera iritsi aurretik neurri askoz eraginkorragoak direla azkenean birusa eteteko, kutsatzeak ere ekiditeko eta nolabait horri buruzari gara, ezta? Eta ni asko kezkatzen nahi, orain ikustea eztabaida guztia zentratzen ari dela COVID pasaportean eta adibidez nola Osakidetzak ez dauzkan behar dituen baliabideak lehen mailako arretan, nola arakatzaileak ere nabarmen jaitsi diren eta ari diren aldarrikatzen ez daukatela behar diren baliabideak, orduan non jarri behar dugu fokoa benetan honi aurre egiteko. Eta ari gara COVID pasaportean ere zentratzen, mundu mailan ez denean egon txertaketa bat, ez delako nahi izan. Eta honi eman zaielako aterabideen neoliberal lotxagarri eta anker bat. Orduan, kontraesanak behin eta berriro agertzen zaizkit, egia da, elkarren zaintza nolabait ardura kolektiboan kokatzen naiz, ulertu dezakedala horrelako neurria beharrezkoa direla, baina gero,
ulertzen dut, arrisku guztia mahai gainean jartzea eta kontrol sozialaren parametroetan honi markaje bat egitea, ze uste dut neurriekiko kritikoak izan behar garela eta beti salbuespenezko egoerak arriskutsua dira nolabait baliatzen direlako esartzeko gero gainetik kendu ezin ditugun kontrol sistemak. Nik uste dut, beharrezkoa dela pandemia honi aurre egiteko nik ez dut uste hartu den bidea hau akordioaren sistema orain itxi orain zabaldu orain neurriako inez bat ere eraginkorra denik, beste sistema bat ezarri beharko litzateke hasieratik, baina egia da tamalez gauden egoeran. Eta hildakoak ere ahalegindu behar gara ekiditen. Orduan badiot, niretzat da gai bat oso kontraesankorra eta egia da momentu batzuetan ikusten dudala nire burua agian esaten, bueno, ez, bai, esarri beharko litzateke, baina gero 2 minutura esaten dut, ez ditxu. Orduan, bai, kontraesanak dauzkat gai honetan, eta nik uste dut kontraesan horiek onartzea, eta oso berazgarria dela. Ze pandemia honetan, nazten ari zaizkigu, normalean, ohituta gaudenok horrelako tertulietara etortzen eta, eukitzen dugu gure eskema, ezta, gaiei buruz, eta gutxi gora bera iritzia emateko gai gara, beti zalantzekin, baina gutxi gora bera jakinda ari zarela zure bidea marrasten, baina horrelako gaietan nik aitortu behar dut, gero eta zailagoa egiten zaidala kokapen irmo bat ematen. Bai, grisak ere badirela, zuriaren eta beltzaren artean. Kokapen irmorik ez, baina bai informazio osoa, mesedez, gardentasuna. Orduan, posible da, nik galdera botako nuke, ezta? Posible da tabernetan, jatetxetan, ekitaldi kulturaletan, PCR negatibo batekin sartzea, horrela bada, mesedez, esan dezatela. Esan dezatela, ze bestela... Nafarroak baimena eskatu zionean Nafarroko auzitegiari COVID ziurtagiria indarrean jartzeko agertzen zen bertan, ere test negatibo bat nahikoa izan zitekela ordezkagarri moduan egia da hemen informatiboki horri buruz, ez dugula txintik edo baina sartzen bazara, Europar Batasuneko COVID-aren inguruko herrialdean, hor behin eta berriro argi eta garbi esaten dute hori horrela dela bestela urratzen direlakoz oinarrizkoak diren eskubideak. Bidaiatzeko ere hori eskatzen dute, eta bidaiatzeko horrengatik ere bai hori eskatzen dute, 3 aukera hori dituzu. Orduan, iruditzen zait, pixkat bat nator zurekin, ez ditzu, egia da, oso zaila dela lako jarrera irmoa izatea, kontraesanak hor daudela, baina gero komunikazio aldetik, nik uste dut lan pixkatxo bat finagoa egin beharko luketela instituzioetatik. Gero baita ere hitz egiten ari gara, ez, COVID ziurtagiriaren ezarpenaz, batez ere leku itxietara sartzeko, eta badakigu, hilabete hauetan zea zerbait ikasi baldin badugu horixe da, ez, leku itxiak direla arrisku gehien duten lekuak, aireztapen zuzena ez baldin badute, eta adibidez Asturiasen ez dute ezarri COVID ziurtagiria, baina CO2 neurgailuak jarriko dituzte leku itxietan, ez da? Horixe izan daiteke bestelako alternatiba edo gehigarri bat. Orain arte egiten ez dena. Zergatik ez den egiten, auskalo. Eske halako kontraesanak daude denbora guztian neurgailu horiek direla edo hartzen diren neurria direla. Ez alda baita ere efektiboagoa test bat antigenosena bada ere COVID ziurtagiria baino. Kutsatzen aldugu, hori behin eta berriro ja esaten ari dira. Orduan, hoxe, pixkat fintzen dugun komunikazioa, baten bat entzuten ari bada. Neurgailuena nik uste du gainera gu honetan nabaria da ez garela dituak, baina zehoz egiten badugu etorri aurretik da gure referentzia asko zientzilariak irakurri eta eureke probentziari buruz esaten dutena jarraitu. Eta hau esaten ari dira behin eta berriro. Gitxiak direla arrisku gehien dauzkatenak eta gainera neurtu daiteke arrisku maila zein den. Orduan, honetan ere baliabide gehiago ez jartzea, testetan baliabide gehiago ez jartzea, zen murriztu egin dira. Murriztu egin ziren emergentzia sanitario egoera bertan bera jarri zenean, eta orain, 6. olatu honetan gaude, eta ez dira berreskuratu baliabide horiek. Eta lehen arreta dago oso egoera prekarioan. Orduan, nik uste du fokoa COVID ziurtagiriari buruz eta neurriek dakarten edo ekar lezaketen eskubide murrizketei buruz eztabaidatzea ondo dagoela, baina iruditzen zait azkenean interes handia dagoela eztabaida horrek kokatzeko eta ez benetan errora joateko.
Eta bitartean ikusten dugu, jaialdiak aire librean izaten ohi direnak atzeraka egin dutela, adibidez San Tomas eguna, eta kontzertuak leku itxietan egiten ari direla, beraz, hainbat kontraesan ikusten ari gara, ikusiko dugu ea zenolako bilakaera duen guzti honek, eta amaitzeko nazioartera begira ere jarriko gara, harin batean, minutu gutxi falta bai dira solasaldia amaitzeko, baina komentatuko dugu Julian Assangeen kasua, izan ere Londresek argi berdea eman dioa, Estatu Batuetara estraditatzeko, badakizue, Julian Assange, Wikileaksen sortzaileetako bat, informazioa asko ikertu egin zuen, batez ere horixe Afganistan eta Iraken gerra krimenen gainean, eta orain espiotza egozten diote, 127 urteko kartzela zigorra jan diezaiokete, eta horregatik nahi dut eraman Estatu Batuetara. Hau ez da bakarrik Wikileaksen gaineko auzi bat, esan beharra dago, prentsa askatasuna zein puntutan gelditzen denez, mundu mailan, honelako kasu entzutetsu baten ondoren, zuen hausnarketak jasotzea nahiko genuke baita ere. Prentsa askatasuna, nik uste dagoen tokian gelditzen dela, hau da, hutsaren urrena. Hau da, beste kasu bat gehiago. Hemen Euskal Herrian gainera horretan ikaragarrizko esperientzia dugu, ezta? 1988 egin itxi, 2006an izan zen egunkaria itxi, tartean torturak, tartean Galeano ere bai Galek hil zuen, esan dut badugu ikaragarrizko esperientzia eta hori da egon dena eta gutxi gora bera da orain egon badagoena, baita ere duela gutxi jakeatu zituzten zenbait egunkari, ezta, egunkari ezkertiar Estatu Espainiarrean. Bat gehiago, bat gehiago. Kontua da, nik ikusten diodana honi da Assangek potere handia duela. Eta ziurrenik oraindik atera ez dituen 11 kontu ere bai hor gordeta izanen ditula. Gogoan izan behar dugu Assangek Wikileaks sortu aurretik lan egiten zuela gaiztoekin. Lan egiten zuen ejerzitoarekin eta alako instituzioekin. Orduan gauza 11.000 gauza ditu hor gordeta. Ikusi beharko dugu eta hori oso interesgarria izanen da ere bai ikustea zer nolako kontuak eta zer nolako estrategia erabiliko duen ataka honetatik irtetzeko. Baina bestela prentsa askatasuna, hoxe, hutsaren urrena. Funtsezko iruditzen zait hau kokatzea prentsa askatasunean zuzen ere. Gu ere mentalki zelako ezberdin kokatzen garen hitz egiten badugu Wikileaksen gaiari buruz, prentsa askatasunaren terminoetan edo hacker edo aktivista terminoetan. Eta nik uste dut hor kokatu behar dela eta hori garrantzizkoa dela, bai. Eta hau da, adierazpen askatasunari egingo zaion enegarren erasoa, eta iruditzen zait hemen funtsezkoa dela hau defendatzea. Hain zuzen ere adierazpen askatasuna zertarako badago, da babesteko estatukua eta boterea zalantzan jarriko duten adierazpen horiek. Eta nik hor kokatzen dut beti adierazpen askatasunaren markoaz. Adierazpen askatasunaren izenean ere astakeri galantak botatzen dira eta askatasun horren izenean ere privilegioak sarri defendatzen dira adierazpen askatasuna ez direna. Nik uste dut kasu hau oso importantea dela. Azkenean, ari garelako hitz egiten, izan zen paradigma aldaketa bat, batean paper klasifikatu pilo bat, informazio pilo bat, erakusten diguna herritarroi bere gordinean asko susmatu genezakeena, baina zelako praxia dagoen, praxi ustel erabatekoa, gure gidaritzan eta herri agintaritzetan, izugarria da. Aurretik esan da, nik Assangei ez dio dela bat ere simpatiarik, iruditu zitzaizkidan nazkagarriak, Suezian sexu erasoak leporatu zizkiotenean egin zituen adierazpenak izan ziren iguingarriak, hau da, nik persona moduan ez diot bat ere simpatiarik, baina uste dut Wikileaks eta bera defendatzea, eta azkenean hor egin den lan hori ateratzeko nolabait eta herritarren eskura jartzeko hor dagoen praxi hori guztia funtsezkoa dela. Eta horren defentsa egiten ez badugu,
azkenean nahikoa zaila da gaur egun, ez da, eta hemen Espainiar Estatuaren ere nahiko nuke Wikileaksek egingo balu horrelako sarrera bat, eta hainbeste estatu sekretu aterako balira, Euskal Herriaren kasutik jende askori behingoz begi aurrean sartatzeko zelan eraikitzen den eta estatuak zelako praktika anker lotzagabeen gainean eraikitzen duen ustezko demokraziatik oso gutxi daukan, ez da? Azken gauza oso harin, Bai, ez, besterik gabe, harrigarria dela, nola, Wikileaks hortatik pasatu garen kazetarien konsortzio hortara, Panamako paperak eta azken aldian baita beste paper batzuk atera zituzten, baina ja erabat bideratua dago, horratzean daude Prisa hemen Estatu Espainiarrean eta beste 11 enpresa potente atzerrian. Eta horro zegoen pixkat gordinean eta ja hartu dute, bideratu dute eta halakorik horrengatik benetako paperak ez dut uste aterako dituztenik kazetarien. Estatukoaren mantentzean egiten duten eginkizunari buruz egin behar diguzuen monografiko bat. Urrengo baterako utziko dugu gai hau, Estitxo Garai eta Tania Arriaga. Eskerrik asko gurean izateagatik. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suárez lankidearen eskutik. Ondo izan. Ez olentzerori eta ez Mari Domingiri, ez erregei, ez eta Papa Noeli ere. Aurtengo gabonetan eskatu zure desioa Euskalteli. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik Kopo Faindek izirulite bosge, hilean